Bueno, esan eh, aldo hildo horretan, sistema finanzieroaren eh, reforma eh, iraunkorra bihurtu dela panorama informatiboan, berri guztien eh, artean, oarkabean eh, pasatzen ari delare esan dezakegu, aurrezki kutsak desagertu eta banku pribatuetan bihurtzeko dagoen eh, egitasmoa. Erritmo informatibo berberarekin, saldu izkibute, bai Madrileek eta bai Iruña eta Gazteizko gobernuek lan erreformak, eh, sistema publikoaren aurkako erasoak, edota zerbitzu sozialetan e, atzera pausuak. Krizia, guztirakoa guztirako aitzakia bihurtu dute, eta bere ondorioz etekina ateratzen e, duten e, hori esek besterik e, ez dute buruan. Euskal Herria Bildu kordea oso argi dauka, erreforma finantzarioaren helburu bakarra, diru publikoa ebastea dela, mirkatu pribatuari txertatzeko. Aipatu behar dugu, erraskate bakoitzak agerian usten duela hori, Eta kapitalari men egiten dioten alderdiak, bai PPek, bai UPnek, PNVk eta PSek, krisiaren ardura unei krisiaren epaile izaten utzi diete eta euren geiegikerari, geiegikerri espekulatiboak herritarrei, herritarrek ordain ditzaten uzten dutela. Tamales eta lau alderdi horiek sinestarazi nahi digutenen aurka euskal sistema finantzieroaren egoera oso larria da. Eta neurri batean Euskal eta Espainiar eskuinak adosturiko eta pesek babesturiko kutsen legea da larritasun horren oinarria. Kutsabanken botere banatzeko adostasuna lortu dute, bai eta bilduren esklusioaren bidez, Kutxabanken kontrol organoetan Euskal jendartearen anistasuna ezabatzeko. Lege horrek udalak diskriminatzen dituela salatu dugu, batzarren osaketan ordezkaritza murriztuz eta eraberean instituzio publikoek batzarretan duten ordezkaritza murriztu du murriztu da PNV eta PPren kutsen legearekin. Banku pribatuen neurriko entitatea diseinatzen ari dira PP eta PNV. Ez du lehentasunezko izango kontsumo arduratsu arduratsua bultzatzea, ez eta inbertsio publikoa eta funtzio soziala. Dagoeneko kutxabanki esarri dizkioten helburu espansionistek agerian utzi bezala, PNV eta PPek lehentasunezko joko ute, joko ute espekulazioa epemutzeko etekina eta bereziki lagunen interesak bermatzea. Espekulatiboa baino ez den helburu batekin zabaltzearen lehen ondorioa. Instituzio publikoek erabaki gunetan duten eragin maila murriztea dakar. Era gehiago jakina hasi diren lege aldaketekin. Orain arte ondoraturik zeuden entitateak erosiz gauzatu da zabalkundea eta badirudi aurrerantzean Euskal Herriko bezeroen dirua erabili nahi dutela PNVk eta pepek erabat zorpeturi dauden kutsak erosteko. Aipatu behar da, Kaja Kastilla Alamantxaren bila joan zirela lehenik, ostean Kaja Mediterranoaren bila, eta azkenean Kajasur erosi zuten. Orain berriz, Kaja Katalunia erosi nahi dutela agerikoa da. Kutsabank beraren solbentzia arriskuan jartzen ari direla bost asola zaielarik azken egunetan edatzen ari den kutsabanken privatizazioaren inguruko berria integrazio kontratuan bildurekin adosturikoarekin aurkakotasunean dagolare salatu nahi dugu. Akordio horretan, iru euskal kutsen batzarrei dagokie kapital privatuaren sarreran inguruko erabakia. Orain ordea, Espainiako bankuaren erregulazioak Luis de Gindos ministroaren nahiek eta kutsen euskal legeak euskal aurrezki kutsak privatizatzeko asmoak indartzen dituzte. Euskal Eskuinak, Espainiar Eskuinarekin bat eginez, eskuartean dutena azalarazi behar dugu. Larogo itamar garren amarkadan, Italen jarraituriko prozesu berbera jarraitzea. Aurrezki kutsak banketxe pribatu bihurtuz, eta gizarte ekintzaren edo kapital publikoaren inolaka, inolako arrastorik ere ez utziaz. Hauesek izan ziren urratsak. Lehenik eta behin jardun bankarioa eta gizarte ekintza bere egin nes eta fundazio bidez kontrolaturik zegoen. Bigarrenik, kapital privatuaren sarrera baimentzen duten lege aldaketak. Hirugarrenik, kapital privatuaren sarrera masiboa. Eta logarrenik, kapital publikoaren garrantzirik eza, azkenean kapital privatuari saltzen zaiona. Ondorioa beraz, banketxea erabat privatua eta gizarte ekintzaren amaiera. Era berean, Euskal Kutsak fundazioan bihurtzeak berelburu fundazionala alboratzea suposatuko luke gizarte ekintzaren eta privatizazioaren desagerpenari bidea irekiaz. Fundazioak eslirateke entitate finanzieroak eta ez lukete banka lizentziarik izango. Gainera, fundazio giza izango lukete kutsabankek akzio guztien jabe izan. Burtxara aterako litzateke, eta italian bezala kapital privatua erruz sartuko litzateke. Horretarako egindute dituna PP eta pnv administrazio kontxeioan botere osoa eskuratzeko euren eredu eta postua delako kutsabanken etorkizuna esko pribatuetan ustea. Eta horretan pesek babesa adirazi die. Ezin dugu onartu kutsabanken privatizazioa. Ez eta etengabe bere datze espekulatiboa izatea helburu. Erritarren zerbitzura egongo den eta planifikazio sozial eta ekonomikoa izango duen banka publikoa behar dugu. Eta hori da gure aldarrikapena. Sistema finanziario publiko, garden eta demokratikoa behar dugu gure herriko ehun industrial eta sozialaren beharretara egokituko dena. Horrela bada, krisi sistemikoa gainditzen lagunduko gaituen sistema finantzieroa publikoa defendatzen dugu. Azken finean, onokoa aldarrekatzen du Euskal Herria bilduk. Bere funtzio soziala definituko duen entitate publikoa. Banka komertzialaren rola gaindituz, irizpide ekologiko eta sozialetan oinarrituko den inbertsio produktiboa erraste, erraztuko duen inbertsio banka bihurtuz. Espekulazio finantzieroren aldeko aposto egingo ez duena, inbertsio militarra eta megaproiektuei errefusatuko dituena. Funtzio sozial konkretuei eutsiko dien kutsa behar dugu, zaintza ekonomiaren lehentasunei prestamu eta inbertsio egokiak egingo dizkiona, kalitatezko enplegoaren sorrera bultzatuko duena, eta aldaketa klimatikoaren aurka borrokatuko duena, Elikadura buru eta sektore zaurgarrienen kontsuma bebestuko duena. Azken finean, justizia soziala lehen etxiko duena eta demokrazia parte hartzaia eta gardentasunaren prinsipioen gatik zuzenduko dena.